Edozein gizaz, portaera horrek barrua estitzen dio. Oraingoan maite bindua dagoela esan die, un fletxazo. Imintzioak areagotuz, eskua paparrean, begiak itxita, ez duzu ezin etxiko. Gamelu hileko beroki berria kentzeko lanik ere ez du hartu. Ikaragarri garestia berokia. Juliak zimurtu egingo zaiola, pena dela. Ezin aitortua gainera, lotsagarria delako Londonen zenbat ordaindu zuen. Badaki, azkenerako galdetu gabe esango duela, ederra eta leuna bai, baina oso senyora egiten duena, eta lehenbailen nahi luke, oial onari bakarrik ongi ematen dion erabileraren itxura hori hartzea. Alaba, kontentzionzotik urruntzearren, Zurreiko barnetegi batean lagatzetik zetorrela aeroportuan begiztatu zuenetik interesatu zitzaion gizonura. Ez dakiela zergatik dio, itxuraren aldetik Euskal Herritar petoa zenez, bizardun, kuadroko alkandora eta panazko galtzak, bere adinekoa ornon bait, 45 inguruan, intelektual tankerakoa, unibertsitateko irakaslea ziurrenik, humanitate eta gizarte zientzien alorrekoa. Hori adierazten zuten halaber, motxilaz gainera liburuz kargatuta zeramatzan plastikuzko 2 poltsa handiek. Beste askoren antzeko gizona, zerbait berezia zuena nolanahi ere, han bazegoen zer edo zer, berak atzemana, argi pindarzua begian, berotasun bat. Aurrez aurre zeukan jesarria. Gizonak izenburua ezin ikusi izan zion liburu bat irakurtzen zuen. Aurpegia hobetzen ez diotenez ez zituelako betaurrekoak jantzi, baina noizbehinka buru altxatu eta begiratu egiten zion. Ez irudian bezala lehenik, zuzen, lotsarik gabe gero.